Big Bizkaiaren helburua ekintzailetzako elementu edo agente estrategiko eta referente bat izatea da, eta espezializatua esparru konkretu batzutan. Hau da, fokoa biozientzietako enpresetan jartzen da eta fabrikazio aurreratutako enpresetan. Eta gauza guztien gainetik argi geneukan hori elkarlanean egin behar genuela. Horrela bada, Eusko Jaurlaritza eta Aldundiak bat egin zuten Bizkaiko Parke Teknologikoarekin batera proiektu hau definitzeko. Eta hori izan da ezaugarri amankomun bat eta konstante bat sortu zen momentutik. Big Bizkaiaren sustatzaileak Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza dira, eta kudeaketarako Bizkaiko Parke Teknologikoa eta beaz gaude. Helburua da, enpresa berrien sorreran laguntzea. Ideia berriak, startupak, gune egoki bat izatea Big Bizkaian hazteko eta hedatzeko munduan zehar. Horretarako ekosistema bat osatuta daukagu Big Bizkaian bertan, etengabe gainera handitzen eta hobetzen ari dena, eta baita ere etengabe zerbitzu berriak garatzen dihardugu, konpetitiboak izan daitezen lehenbailen enpresan, merkatuan enpresa hauek, lehenbailen merkatuan sartu daitezen eta hasi daitezen. Big Bizkaiaren erronka da biozientzien esparruan eta fabrikazio aurreratuaren esparruan erreferentziazko inkubadora aurreratua gunea izatea. Bertara etortzea sektore honetako startupekin negozioa egin nahi duten guztiak eta baita ere startup berriak bertan kokatzea. Horretarako aipagarria da ere ditugun moduloez gain, enpresa berrientzako dugun moduloen gain daukagun ekintzaileentzako gunea. Hau da, oraindik enpresa izan gabe ideia soil batekin, sektore hauetako ideia soil batekin posible da bertan egotea eta gure lankidetza jasotzea proiektu hori garatzeko.